batixen. Pasentzio bitxiko eta despistada xamara. Baina, deskajatu. Bueno, bakarrera ingenieritzatik sartzera pixkat aitak bultzatu ginen. Berak enpresa baten eitzen dauela, nukerari modun eta usitxe gauzak eta berak pentseta askotan egaitxik geneban nik ikasiko horako gozorrez, nukerari egon bidrien, bezera batera manejatzeko gauza. MotoGP sali eta guztetan jaten asko karrerak ikustia txikitetik, horretan nahi dute. Igual guk edo nik ez dutengo aplikazio bat ez dakiz gaixotasunen bat osatuko daena, baina eitzen dugun dana da azkarako informazio gaixa. Azkarako informazioa sortzien, gero aplikatu alizateko. Nire ustez politxago izango nintzeke ikasliek umetatik ikustie zertako gaixo da. Adibididek erakutzi, aplikazio desberdinek, nora edo bazen zientziai esker. Empatiatik, Marie Curie eta aktualago Margarita Salas batera. Baina geixa guztetan jate pentsetik kolektibo moduen. Horrekor moduen, hori arte emakumekin dabe borroka dana, bai zientzia aldetik, bai kirol aldetik, bai eskubide aldetik, heltzeko guen gauzen egoerara.